Beste urte betetze bat ari gera ospatzen gaur. Beti bezala zorionak zuri abestu, bizkotxoak, kandelak, baina kontxo, gaur inoiz baino gehiago nekatu gera zergaitik ez ditugu txaloka zenbatzen kantatu ondoren. 50 urte. Nik 9 bete berri ditut eta asko iruditzen zait, baina 50... Puf! Baina zenbat urte dira 50 urte? 50 bost hamarreko dira. Hamarrekoak egiten hasten bagara, 1, 2, 3, 5, bost hamarreko. Hamarreko bakoitzean 10 bateko ditu, beraz 10 gehi 10 egiten badegu, emaitza 50 izango da. 100en erdia da 50. 100 zati 2 50. 100 urte mende bat omen da, beraz 50 urte mende erdia. 50 urte ditu nire ikastolak. 50 urte pila bat dira ordea. 50. Beraz 1968ko urriaren 8an izabaldu zituen ateak ikastolak. Amonak kontatu izan dizkit 68ko maiatzan Parisen izandako 11 abentura, baina ni pixka bat liatzen naiz. Nola aldatzen diren gauzak kamarada, eta nolakoa izan ote ziren dinosauroen garaiko lehen urte haiek? En fin, horren urruti joan gabe, begira zein zarra den ikastola. Baina ez hori bakarrik, kursaleko kuboak ere eraiki gabe zeuden. Non jolastuko ote zuten nire adineko haurrek? Bildu nituen, 10 haur. Adin desberdinetakoa bat zeuden 3 urtekoak eta baita zeuden 6 edo 7 urtetakoak. Eta hori izan zen hasiera, nire etxean. Gero, 2 urte pasan nituen horrela, baina ni berela zebe 76an bertan ikusi nuen ikastolak aurrera joan behar zutela. Derrigorrez beste pauso bat eman behar genuela. Nik ordurako banituen 2 ume, eta nire 2 umekin Katalunia plaza joten nintzen. Eta orduan ikusten unean norbait banku batean ama batzuk, balin bat zeuden, ume batzukin euskaraz hitz egiten txikiak, ume txikiak, eseriten nintzen beraiekin. Eta egun batean bai, ezagun edazik, urrengo egunean gehiago hitz egiten, eta gero urrengo egunean ia genuen proiektua berri eman. Andereñon erresidentzia zegoen Zabaleta kalean, pisu batean, eta orduan Andereñon erresidentzia horretan larunbat arratsalde batean egin genuen bilera. Eta han ateak ginen, bileratatik, batzorde bat sortuta, eta gainera izena jarrita. Esaten genion, nola deituko diogu, ni edo azaltzeko bestei ere, ez? Nola deituko diogu, ikaskide izan zen amarakoa, eta ikasleku, eta beti, eta batek esan zigon, baina zer, hortan burua galtzen, hau zer zan bere momentua, Zurriola, ez da? Bai, Zurriola. Zurriola. Tomas Grosetorri arte hau Zurriola zan. Zurriola ikastola izango da. Lehenengo pausua zan, lokala aurkitzea. Bai. Lokala, ez? Bueno, gure talde hartan, zegoen batek, itzauten lokal bat, Ramon Marieli 8, eta bueno, hasi ginen, jota fuego, baina hola zezan, lokal horian zegoen itxita, eta ez zegoen egokituta bat ere. Orduan egin genuena zan egokitu, zatitu, bai. Gela jarri, komunak, baina ez egon, ez lehiorik, ez arrez. ez ventilaziorik orduan, ezta? Inspektorea punzanen esan zuen, eta hemen ventilazioan dago. Gabetan hau egiten dago, bueno, esatazu ez. Eta jolaslekua,
Bai. Zer jolaslekua? Bai, pasatzen dugu bidea, eta joaten gera errekan ondoko. Bai, handa beste aldea, bai, beste aldea. Bai. Bai. Eta gero noiz, gazteran behin, urgulera juten ninen, gaztelura, Uare. Baina hori hemendik 3 kilometrotara dago, esaten zian inspektoreak. Inspektoreak ez zuen ezer ulertzen, baina oso begiko hartu nindun. Bai. Egia hori da. Halako batean esan zidan, no es que nik esan nire, no es que son clases particulares, porque sí, tal. Eta esan zidan, oye, ¿y por qué no empezamos a decir las cosas como son y le llamamos a esto ikastola? Si ya lo sé. Ah, ¿ya lo sabes? Ah, pues entonces mucho más fácil para mí, desde luego. Eta urriaren, 1978ko urriaren 8an, zabaldu genituen hilabeteak, eta gero handitu eginda, honean iritsi gea, baina ate asko ditugu zabalik, Bai guraso, bai ikastola zuzendaritza, bai irakaslek, hor ere inbertsio handiak egiten dira. Inbertsio handiak lan eta indarretan. Klaseak bukatzen ziren, adibidez arratsaldeko 5etan, baina irakasleak jarraitu egiten zuen beste irakasle batzukin batera, edo beste lan batzuk egiten. Gogoratzen dut, aurreko ikastolan lanean ari nintzela, telefonoz deitu Miren Alustizari eta galdetu, ze ordutan harrapatuko zaitut gaur, ez dakit ze ordutan irtengo naizen ikastolatik, ez zeukaten ordutegirik. Gurasoi dagokionez, hortxe zeuden ikastolan, sartuta eta denetaz arduratzen ziren, ez? Familia oso gertuko ikastola, ez? Eta gurasoekin genuen zorreman handia. Nire lehenengo inpresioa izan zen, hemen ikasleak eta gurasoak barruraino sartzen zirela, esan nahi dut oso sartuta, oso implikatuta ikastolan, eta ikasleak, ikasle-irakasle arteko harremana oso estua. Osea, pixka bat, ez dut esango famili bat, baina bai egiten zuen inpresioa denakin arduratzen zirela. Hortzegon kortxoz, utxik, ezer egiten etzela, fabrika zahar bat geldituta zena. Eta, pentsatu genuen ara joatea eta hori egokitzea. Eta hor, lan pila, izerdi pila, ilusio pila, denetik izan zen. Eta orduan, elkarlan handia, auzolan asko egintzan hor. Ikastola guztia involukratu iten zela, ez? Irakasle guztiak hortara ibiltzen zian, gurasoek ere asko laguntzen zuten, jantzi, margotu, ez dakit, ardurak hartzen zituzten guraso batzuk bat ziren, beraiek ere kalera tiratzen ziren gurekin. Oroitzen ditu dela oso ondo, bai euskararen eguna eta ikasturte amaierako eguna, ez? Nola ibiltzen ziren etxean eraita eta ama ez aurten sardinak inbarritugu edo ez aurten bazkarian ibili bargea, ez? Nik batez ere gogoratzen ditut guraso pila bat ikastolako festetan eta horrela laguntzen. Denbora asko pasatu zuela, azkenean bolondres moduan, ez? Eta baita ere ikastolaren egunetan, bete gurasoak guztiz implikatuta egoten ziren. Hezkuntza munduan oraineko boladan dagoen zerbait da, komunitatearena, komunitatea sortu beharrarena ikastolen bueltan, eskolen bueltan. Baina hori, gauza gehienak bezala, askok igual praktikatu izan dute izena jarri aurretik, edo izen ponposo bat jarri aurretik, ez? Eta nik uste ikastolaren kasu hori dela ere bai, ez? Ze implikazio maila zuten guraso askok, irakasleek, baita, ordutegi araututik aparte, ez? Materialik ez egoen, oso gutxi, eta ez dakit nondik ateratzen nuen, baina zerbait zegoen. Imanol Urbietak atera zituen abestiak hasieran, eta gero beranduago metodo bezala egin zuen. Ni gainera Euskaldun berrian nintzenez, ez nuen ezerrez, ez egoen ezerrez, eta gainera, ni ibili behar nintzen abestiak bilatzen, eta zenbait gauza bilatzen, eman behar ahal izateko. Eta gero ikastolan, parte handia hartzen dugu, bai olentzerotan, euskararen eguna,
Zein dago beste jaia, Santa Ageda. Eta horrelakoak. Euskararen egunean, saiatzen gera hiru egoitzetara eramaten, eta hor kantak eta dana, gure irakaslegoak prestatzen ditu ikasleekin batera. Kaldererotan dana hemendik atera zen, gela hontatik atera zen. Gu oso gustora ateratzen ginen auzora, zabaltzeko euskal kultura. Martxosa ginelako. Eta orduan martxa horrek esaten zuen, hau atera behar da kalera, ez? Eta orduan horrela hasi zen. Jendeak gustora hartzen zuen. Ni hasi nintzenean, ateratzen ginen talde txikia, ikastola txikia zelako. Ginen oso gutxi, 10 edo 15, pizkanaka handitzen jun zen, eta urte oro hasi ginen ateratzen ikasleekin. Ez bakarrik nahi zuten erekin, baizik eta ikastola bezala. Lehenengo kaldererotan atera ginenan txaranga etorri izan zen. Txaranga. Baina lehenengo urtean atera ginen, eta gaztelaniaz kantatzen genuen. Kantatu genuen, hau ez da posible, eta hortik etorri izan gerora, urrengo urtean, euskeratu behar dugu, hau. Esango nuke, aipatu ditugun jai guztietatik kantu politenak iruditzen zaizkidala kaldereroetakoak, baina ikastolatik irten da ez dut sekula hartu izan ikastola kanpoan antolatzen diren kaldereroetan. Eta arrazoi nagusietako bat izan da, sekulako harridurarekin hartu nuela nik uste kontzientzia pixkat eduki nuenean, kantu guztiak gaztelera zirela. Hemen azkenan hori guztiok parte hartzen genuen, ez? Eta horatzen naiz aitak parte hartu zuen lehenengo aldian kaldereroetan, alde zaharrean, amak parte hartu nahi zuela ere, eta momentu horretan ezin zen, ez? Eta orduan harritu ninduen. Kaldereroetan niretzat adierazgarriena izan dela duela 2 urte egindako edo hartutako erabakia. Hau da, sexu bereizketarik ez egitea jai horren inguruan. Ikasle bakoitzak aukeratu behar zuela nahi zuen jantzia. Bai gona jantzia, naiz praka jantzia, eredu batzu dauzkagu oso barneratuak, eta hor agian aldaketa kosta egiten zaigu. Geletan asko landu izan da, eta nik uste dut oraindikan erronka handia dugula. Hasieran egiten genitun inauteriak edozein moduan, gutxi gora bera gai bat, baina edozein moduan, baina gero beranduago egiten genitun euskal inauteriak auzoan erakusteko. Egiten genitunean desfile edo kaleratze horiek eta gaina oso modu normal edo naturalean, ez? Eta esango nuke hortikan gogoratzen dudana dela azkenan kalea edo espazio publikoa beraren erabilera hori, ez? Edo ospakizun horietan erabilera hori egitea oso modu arruntean eta egunerokoan eta hori, ez? Munduko gauzarik normalena izango balitz bezala. Harritzen hauen gauza bat edo harritu edo bai azpimarratuko nukena, adinez berdin, azkenan ikastola guztia parte hartzen zuela, alde batetik anaze nolako lana, eta bestetik, horrek ere ze aberastasun edo ematen dion ikastola berari edo auzoa berari. Asko gustatu izan zait ikastola garrantzia hori ematea, festei, bai kaldereroei, bai inauteriei. Festa horiek nik egia esan bizi ditut eta ikastolari esker, edo ikastolan ikasitakoari edo jaso nuenari esker. Eta uste dut ere, auzoarentzat ere oso garrantzitsua izan dela beti, ez? Urriola hor egon da, kalera atera gera, eta transmititu dugu, ez? Hori ere auzoan. Nik uste diat hor ere ikastolak egin duela lan potoloan. Transmisio hori nola jarraitu duen, utzi gabe bizitzen eskolatik, heziketatik, umei erakusten guzti hori bizitzen. Ez ikusi eta baizik eta barrundik bizitzen. Beti dauka sentsazioa ikastolarekin eta orduan egiten gintuen gauza asko gai horretan
baneko egunerokoan zeudenak txertatu da, eta urtetik urtera egiten genituen, eta baina gerora, baloratzen hasten zera, eta konturatzen zera ze garrantzitsuak ziren, bai kultur transmisioan, hizkuntzaren transmisioan, eta gerora konturatzen zera, beste lagun batzuekin konparazioan adibidez, zelako gertutasunekin bizi genituen, euskal jauteriak edo kaldereroak, Santaleda, eta bar, ez? Eta nik uste gauza horiek gerora baloratu ditu dela gehiago momentuan baino. Danborradan egiten zen aukeraketa bat kanpoko danborradan parte hartzeko zuzendaria, batez ere nork izango zen zuzendaria. Eta orduan hemen gelan egiten nituen probaketak eta hasieran danak mutilak ziren horrela zelako. Baina ja momentu bat iritsi zen, guk eskatzen gendun baita ere neskak parte hartzea zuzendariak bezala. Danborradan kanpora ateratzerakoan oso finkatuta zeuden mutilen eta nesken rolak, eta ja uniforme berria egin zenean, neskak nolabait ateratzen zirenak jotzen, beren neske izate hori izkutuan eraman behar zuten, ez? Egilea jasoa, txanoaren azpian izkutatua. Ezin ziren kanpoko hileratan joan behar zuten barruko hileratan. Ikastola barruan zuzentzen zenean, zuzendaria mutila izan behar zuen. Eta hor, gogoratzen ditu nik, eztabaida gogor batzuk. Olaiak Astresan izan zen, lehenengo neska zuzentzen ikastola barruan, Danbor Nagusia edo zuzendaria. Eta kostatuta ez. Gero gauzak errezten jundira, baina lehenengo hausketa hori, pixka bat gogorra izan zen. Gero onartu zen, neskak agertzen ziren, eta gero egia da, ikastolan izan zen lehenengo Danbor Nagusia Donostiakoa, ez barruan Donostian, eta egia da, lehenengo neska ere Zurolakoa izan zen, Ane Fernandez izan zen lehenengo neska Donostian Danbor Nagusia izan zen. Zuriola ikastolako Danbor Nagusia, Danborrada osoko, 2000 urteko, Danborrada osoko Danbor Nagusia izango zerarako, eta hortxe dauden, berrogeita hamar edo ezagitzen bat konpainia guztiak zuzenduko dituzu. Ikastolak eta eskolak, lehen atera den gai bateatik, komunitatea dira. Eta oso importantea da komunitate zentzu hori zaintzea. Behar bada ikastoletan gehiago. Zaintzen da, arrazoi diferentegatik, ikastola ez diren beste toki batzuetan baino. Umea zaren heinean hori gaina, hori da, behar bada honena, naturalidadez hartzen duzula. Naturalidadez jasotzen dela, elkarlan da auzolan hori, eta hori ere dela beste balio bat, beste altxor bat. Ni jai batzordeko kide bezala, azken finean guk urtean zer antolatzen ditugun ekintzen barruan ez, ikastolarekin ere baita badaukagu harreman bat ez, badira euskararen eguna adibidez, korrikare bada, eta gero urtean zehar ere, azkenean edozein ekintza berri edo planteatzerako garaian beti ikastolaren atea jotzen dugu. Nik esango nuke badagoela baita ere, ikastolak proposatu zuen gauza bat urrea balio izan duena, eta danon asko eman diguna, eta hori da Belagoko kanpamentuak. Nire etxean Belagoa izan da garrantzitsua, ez? Nire ama pare bat urtetan udara guztia bertan pasatzen zuen sukaldari moduan. Leheno hasiera batean eraikina modu batera zegoela, ez? Eta nola hor begirale guztiak, nire gurasoak ere tarte beste guraso batzuk ere ez, asteburuak eta astura pasatzen dituzten, hor paretak bota, eraiki, bestea, bertako belar guztiak kendu. Bertan ere erakutsi izan digute, azkenean agian adina helduagoa ginenean, baina egin nahi genituen gauzak eta hola guk gure kabuz ere lortu behar genituela, ez? Bi gauza edo bi irakaspen nagusi atera nituen Belagoako. Garaitik bat zen taldean bizitzaren irakaspena eta bestetikan dauden bitarteko horiek taldean ahalik eta hobekien erabiltzen. Mendirako irtera hori eta antolatzen hasten zarenean bideak eramaten zaituela gauzak egiten diren bezala egitera, baina behar bada baita ere kakotxartean
semi-improvisazio hori edo, joango gara eginez sensazio horrek mestinoko askatasun hautzen zigun ume hori, ze azkenean izugarri emankorra bihurtzen baitzan. Eta hoxe, ikastola garaiko garaiek garrantzitsuen zertakotzat joko nituzken inok. Ini sartu nintzenean, bazan kultura aldetik beste, ezagutzen ez nuen zerbait, antzerkia zegoen, orduz kanpo orduan, orduan zegoen horrelako dinamika kultural bat, gurasoek bultzatuta. Beste momentu importante bat izan zen, adibidez, orduz barne sartu zenean, bitartean orduz kanpo egiten genuen bakarrik antzerkia. Beste momentu kurioso bat izan zen, txertatzen hasi ginenean, lotzen hasi ginenean arte hezkuntza, eta orduan antzerkia, musika eta eskulanak ematen genituen elkarrekin lotuz, elkarrekin koordinatuaz. Niretzako Zurriola ikastolak bere garaian entzun apustoa heziketan txertatzearena hori ikeragarria da. Bereziki nabarmenduko nuke antzerkiarena, nik gaur egun euroa ikusten dut eta esaten dut, posiblenik, gaztetan antzerkia egin izana, nire ustez nire izaerarekin ez da otorren oso bat, baina urte asko eman dituen, eta segurazki horrek asko lagundu zidan, ez bakarrikan antzerkia eskola barruan, baizik eta gero eskolatik kanpo ere urte batzutan aditu nintzen. Eta kontaktua alde batetik euskerazko testuekin, goratzen ez Mariasun Landaren testu batzukin ere egin genituen antzerkiak. Eta antzerkiak berak suposatzen duena, talde lan bat, elkarrekin lan egin beharra aurrera ateratzeko antzerkia, norbera publikoaren aurrean agertu behar izatea, hizkuntzaren lanketa. Jende asko atera da hemendik mundu hortan aritu dana, bai antzerkigintzan, zineman eta bar, baina beste jende asko ere agian hemendikola pasadana, beti geratu zaie zerbait, eta agian antzerki emanaldi bat ikustera joaten zarenan, ikusten duzu ikastolako jendea, nahiz eta beraiek antzerki egiten ez jarraitu edo agian behin egin zuten, baina egia da piztu duela hori. Nik uste Zurriolatik pasagaren guztiok daukagula oroitzapen hori, tiak aguatzen ez nola, guk geuk antolatzen genuen, prestatzen gara hartan bintzat. Guk geuk egiten genuen antzerkia, pasagen itzagein beste saio antzerkiak eta antzerkia prestatzen, imaginatzen, paperak banatzen, dabar. Eta oso garrantzitsua da ere ze euskarazko antzerkia egin dugu hemen, orduan piztu du ere euskara ikusteko edo euskarazko lanak ikusteko interes hori. Berez, nuke esango trikitixa instrumentu bezala piloa gustatzen zitzaidanik, nik aukeratu nuen pixkat inkonzienteki, zeo ze hartu behar nuen eta trikitixa aukeratu nuen, baina gehiago gustatzen zitzaidan bertan zegoen giroa, ez? Azkenean da pixkat hori, animatzeko lagundu digun ikuste ikastolak asko, hori, zuzea ikasle bat, ikasten dezun ez dakit baina, musikan hasten zera gitarra jotzen, eta, zatik ez animatzen, kantak sortzera. Bultzatzen zintuzten, gauza berriak probatzera, kantatzera, koroak egitera, gitarra hartu eta probatu. Eta azkenean txikitako hori eszenariora igotzeko beldur hori ikastolan kentzen duzu. Zeren ematen dituzu urtero bi emanaldi eta hor bai pasatzen dituzula kriston nervioak eta gaizki pasatzen da hasieran. Orduan beldur eszeniko hori kentzen laguntzen dizu. Txikingeirekin hori laguntza jaso genuen hasieratikan eta ikusten kasualet lehenengo ez komentatzen, bateria honekin hasi ginen guen saiatzen. Hemen lehen goiko pisuan, eta gero behan frontoia zegoen lekuan denen saiatzen genuen, eta ondo, eta instrumentuak eta horrela, eta ampliak eta erabiltzen genituen hasieran. Ez genekan ez ezterrez, hori, justo laguntza izan zen guretzako. Hori, izan zen ere ikastolaren partetik, pixka batera postua, bertan egon atera ziren musikariei, aukera bat emateko, kilometro bezalako Euskal Herri mailako festival handi baten kanta egiteko, ez? Azkenean, normalean beti saiatzen da, gaina gaur egun gero eta gehiago beti egiten kantak edo zertarako, ez? Baina beti saiatzen da, ez dakit ze artista garrantzitsuri ematen kanta egiteko enkargua, horrela bisita gehiago edo gehiago entzunarazteko, ez? Nik sentsazio daukadana ikastolarekin, jaia aparte ez, egiten ziren hainbeste jarduera. Eta horrek sortzen zuen giro bat, bai ikasleen artean, bai gurasoen artean, irakasleen artean. Ez dena oso erresa esplikatzen zer zen, baina giro horretan oso naturalizatua genituen gauza asko, gero gizartean ez daudenak. Euskararekiko atxikimendua, euskal kulturarekiko atxikimendua,
modu natural batean esan dezagun, ez? Eta hori nik uste oso zaila dela sortzen da ikastolak bazuela, nolabait ikastolaren ekosisteman sartzen zen edo nor, blaitzen zuela giro horrek. Eta giro hori, gizartera, ikastolatik kanpora joan da, gero konturatzen zera, ez dela baita ohikoa, bai beste zentro batzuetan, baina oro gizartean, ez? Eta bai, nik uste hori oso importantea izan dela gure hezkuntzan. Nik ikastolan hori sumatu izan dut, ez? Bazegoela horrelako giro bat, horrelako testuinguru bat, non ikasle asko modu natural batean beraien sormen gaitasuna garatzeko edo beraien ekintzarako, militantziarako joera garatzeko ere bai. Eta gerora hori ikusten da, zenbat ikastolan ikasi dugun zenbat jende gauden gauzak egiten, ez? Bai sormenezkoak, bai auzolanezkoak, Kortxoenaren kasua igual da nabarmenena, ez? Azken urteetan, ez? Nola sortu zen Kortxoena bezalako proiektu bat, batez ere ikastolako ikasle bultzatua, ez? Eta gauza horiek ez dira kasualidadeak, eta hori, identitate indartsu bat izan dela guretzat Zurriola ikastola. Badago, identitate bat, eta badago, nahi gauzule egun guzutasuna ezpada, badago konplizidade bat, badago rekonozimendu. Zu Zurriolako zara gaur, ni ere Zurriolako izan naiz, badakigu zer guzari garen. Eta utxura hori badago, eta berdutasun bada. Beste jende batekin ez daukazuna. 28an gozako gertatu ziren munduan, ez Parisen bakarrik, Euskal Herrian ere bai, eta orduan hemen genduen gobernadore zibilie ikaragarri, latza, frankista, ikaragarria, ultramolto zuen abizena. Egun batean, inspektore gure gana etorri izan inspektorearek komentatu zigun inspektore nagusiari deitu ziola ultramonto eta bere asmoa zana ikastola guztiak dekretoz biztea. Gipuzkoan zeuden ikastola guztiak. Eta bilera zegoela nagusia, bere inspektore nagusia. Eta behar bada gau osoa pasako zutela. Eta konbeni zitzaigula ikastolan jendea egotea gauean. Gauean, bai. Gauean, daspa ere. Gertatu ziteken urrengo gunean jun eta itxita deseinatzea. Itxita eta han pasagendun, gau osoa pasagendun, etxoiten, ia noiz agertzen zen Guardia Zibilen bat edo inspektorea zerbait esanez, eta goizeko zazpietan inspektorea agertu esanez. Bueno, gure inspektore nagusia konbentzitu du, ikusi dugu ez dala posible ia ikastolak izten astea. Gurekin batera, herri txikietan zabaltzen izien, leku guztietan. Ia, ez zula, inundik inora, erremediorik, eta aurrera jarraitzeko, baina oso zorrotzak izango ziala gurekin. Han esatzen guztio, egiten genuen. Hau behar da, beste bai da, gaitanak, ez gauza. Gazi ginen, margotu inbiartzala, hau inbiartzala, hotzaitezuna, gozutzen. Zer guztiak, hau inbiar da? Beste inbiar da? Beti ala eta musika, eta inbiar dugu, artien, aurrera. Ezin da esan, nola handikan, nola sortudan dan hau. Urtia pasadia, baina genuen pentsatzen hau izango zen, keba, posible. Pensatu, bueno. Imposible iziat, ikastolak 50 urte bete baditu, beste 50 beteko ditu. 100. urte hurrena, eta hori guk egingo dugu.